anaitasunarena, gustatzea eta hori esatea, orduko denporetan, hementxe, zazpikaleetan, topo egin, ratolasa, historikoa, eta berak esan, datorren, ez dakiz egunetan, ez dakiz zein, hementxe, zazpikaleetan, batzar badago anaitasuna barrido botatzeko itxita egoan orduan, da, torri zube, eta alantxe joanara. Eta han, Josu Naberan eta Angel Ugarteburu, Elgoibarren aspaldian, berrituko semea, berriatua, Elgoibarren institutuan irakasle eta izendakoa, horre biok proposatu ni izatea zuzendari. Ni orduan, bengoetzen, galdakaon, imprenta idealan ondoan, eta antxe hasi, anaitasuna botatzen, atrebimentu guztiarekin, ze inolako preparazio barik, eta antxe, eta kasualidade antxe imprenta ideal, eta antxe botatzen, hasi. Ugarteburuk, uste dut bitartean dagoela, ni Derion seminarioan nengoela, idazten hasi nintzen. Orduko zeruko argian, publikatzen nebazan, orduko gauzak, eta uste dut eurak arekin kargututa, eta horregatik esan ni zuzendari izatea, uste dut golan izen zala. Beste espezialidaderik ez neukala, hori, idatzi egiten nabalata. Edo, behar bada baita ere, tartean egongo dala, esan egiten dut hori askotan, hambre, tabernako kultura, hambre, mostradora, eta mostradorera jentea etortzen zen, eta mostradorera etortzen ziranak, baserri jaunak, errenteroak, Eibar eta Ermuan langile fabriketan ebizan obreroak, eurak enpresarioak ere, eta baita ere, tortzen ziren, mostradorera, Guardia Zibil pareja, itxi gogoratzen azelan sartu nintzen be, eta han, berda zen, eta hori, liburu denda, eta jentea, tortzen zen, da, liburuak erakutsi ero, eta erosi egiten eben, eta hori, hantxe, gertatu, atzagaren esperientzia hori, hain indartzu bihurtu dana, berak bastare guztietan, berde zera joan zela, eta han, itxi ustala, puntu eta borobila, eta beraren zate, neuk esan begiten dut berari, inoiz ikusten dudanean dolan, klasiko baten liburuan irakurrita daukat, el azar condujo mejor las tropas. El azar, gertatu zen. Aresti bera ere, gogoratzen dut, zelan etortzen zen, hori fotoan ikusi dan moduan, historikoki haundia izendakoa, eta bere denporan peskiza bat eginda daukat, Bidebarrieta bibliotekan, internet bidez, eskatu eta agertu egiten dira, eta kuriosoa da, Berdezen editautako zenbat gauza agertzen diran. Berdezen, besteak beste, imprimatu eta bota ziran, nire aurretik, claro, Lizardi eta Navaxeta, besteak beste. Editora zan, handia, orduan, denporan, gauza bat, bai, ahaztu baino lehen, hau esan behar dut. Anaitasunan, personaje oinarrizkoa zan Imanol Berriatua. Imanol Berriatuak oso-osoan orduko sisteman berkopiatu egite bazan artikuluak,
zuzentzeko, euskera aldetik, zuzenketa egiteko, eta baten arestik esan zuzenketa bi egin dauztaz. Bat nik eskaini, ipini, eta berak eskaini. Eskaini. Eta Imanol Berriatua, egunokin hainbat bider ikusi dotan da hemen, Imanol Berriatua, besteagetik eta lan, baina ez dut ikusi, enaz konturatu behintzat, agertzen danik Imanol Berriatua eta euskera batua. Ze hori oso indarrean egon zan, anaitasuna barruan, nire denporan, batua, batasuna. Eta hor, oinarrizkoa, Imanol Berriatua. Jaren txikerran, garai baten, lehenengo bengoetxen, eta hori, hor notatxoa ikusi dut, rally, lehenengo imprimatu, ez da izan esaten den, orduko sisteman egiten eban enpresa batek, eta hori, eroaten zan gero, imprentara kopiak egiteko. Baina, nire debilidadea, ez tekit asko gehiago zelan zan hori. Eta hori bai, Roman Castañosek, zelan kontatzen dauztan, bera, egon zela, langile, imprenta idealen, baina langile ez idazten, langile imprimatzen, da zelako arazoak eukitzen ebezan imprimatu ahal izateko, orduko teknizismoa, imprentakoa, jauzi egiten zala, eta ez da zer, da bera, gogoratu egiten da, zerrendiarekin, baina hori ez idazle moduan, langile mekaniko moduan. Eta baita ere, beste anedota bat kontatu nahi dudana, anaitasuna, zera zan, Francisco Tarranaidiaren aldizkaria zan, eta anedota bat, momentu baten, ni han bengoetzen, abade, eta abade etxean egiten ziren lanak esan nahi dut hori, elbidea ipini eta botatzeko, eta horrelako gauzak, eta baten, kortesia barruan, obispadura notatxoa bialdu, zelan anitasuna botatzen genduan, eta agertzen zala, lana egiten zala abadetxean. Jakitu negon daitezan ero. Eta erantzuna, zoritxarrez, orduko olako gauzak, ez teki behin edo behin bat eren batzu itxi eroin, ez teki nola desagertu diran. Baina erantzuna, tipoarena, ohar eginez, ez ipintzeko, elizak botatzen dauala. Zensura, baina holan neure impresinotxoa, hambreko moduan, hambrera, etortzen ziren hau, eta bestea, eta orduan omnireceptor, zer iparik, horako, zensura barik, segun, datorrela, da tendentzia desberdinetakoak ditzen arren, ni argitaratzaren alde. Hombre, behin edo behin zer bitartean egon bai, orduan aresti betartean uste dut, eta iparraldean egoan idazle bat igezi egindakoa, sekorratzen, haren inguruan zer egon zala, baina beste barik. Orokorrean, datorrela. Ez dut ondo gogoratzen, baina uste dut egoala zensura prebia, eta hori gogoratzen dut, behin edo behin, bat baino gixagotan, aldizkaria ja eginda, ja idatzita, inkluso ja uste bialduta, baina nik kumplidu, zensurera eroan, baina ja bialduta. Eta holan jarduten. Bai, subraiatu egin beharko dut, joan egiten nintzela, formalmente, zensurera, eta uste dut, obserbatu nebala, baita ere,
hartzen ebenak, ere, ja, kanbioa, hartzen ebela, formalmente hola nahi behar da, eta hartzen ebela, baina beste zeri begiratu barik. Bai, hori behara joan, eta zensurako horren gana, eta bertakoa, langilea, buenos días, da aparte de ello, aparte, verá que no hemos sido nosotros, ha venido de fuera. Gogotxoa daukat, emaztearen baserria izan zena, orainan bizi dira batzuek, kapotik etorritakoak eta holan, da bizi dira, da ikusi egiten dut noizpenka bera, eta lehenkoan ikusi nagoen Bilbon da esan eutzen. Hoxe daukadala, eta eureri pasatzeko kontu daukadala. Antxe, bengotzen nonbeten ipini dagiela, ze antxe azizala, eta fin. Eta hori, inoz esan behin dut hemen bebai, esan eban, Josuna Beranek eta Angel Ugarteburuk izendatu zuzendari eta penitentzia hori ipini ustela, da ondinok ez ustela esan, ia penitentzia ondo kumplidu neban.